Jainkoak maite gaitu eta bere presentziaz pozten. Bea izan bedi zuekin. Evangelio bizi eta iragartzeari buruz esaten ditugu guztiek oinarri jakina dute jainkoarekiko harremana. Jainkoarekiko harremana nola landu ikusi eta ikasi behar dugun gaur. Okazioa jainkoarekiko harremanean. Esaten zaigu gaur, jainkoarekiko harremanak noski bere baldintza ditu, bere lanak ditu, izan ere jainkoarekin harremanean bizitzea merezi gabeko erregalua da. Baina gure barrua beti prest eduki behar dugu erregalu hori jasotzeko. Mariaren inguruan eta beraren babesez, ea ospakizun ederra burutzen dugu. Eta zerren aurretik, eskertzarrekoak izan gatzaizkio jainkoari aitortuaz, izan dezagun konfiantza eta eskatu errokia. Jesus jauna jainkoa aita degula esan diguzuna. Jesus jauna jainkoaren aurrean bitarteko zaituguna. Kristo Jesus jauna Maria jainkoaren alaba
ematen diguzuna. Erruki jauna, erruki dakigula jainko justizantzua eta gure pekatuak baharkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Jauna, aita guzti santua, batasunaren iturri eta elkartasunaren sorburu. Maria Virginian gizon emakumeen amaren otoitzez egizu herri guztiak elkartu gaitezela itun berriko herri berean. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldi guztietan. San Pablo apostoluak berrolatare. Jainkoaren espirituak iratzen dituenak, jainkoaren zenarabak dira. Zuek ez duzue hartu esklabo egingo zituzten espiritua, berriro beldurpean bizitzera berango zituen alegia. Zuek zenaraba egiten zituzten espiritua egin duzue, eta espirituaren bidez, aba, hau da, aita, esanez hotz egiten diozue jainkoari. Espiritu berberak aurretik etortzen digu jainkoaren zenaraba gerela, eta zenaraba bagera, baita oinordeko ere. Jangoikoaren oinordeko eta Jesukristoren oinordekide. Zeren, neketan Kristoren kideko garen ezbero, haintzan ere kideko izango baitara. Era berean, espiritua datorkigu geure horrezian lagun. Guk ez baitakigu behar bezala autoetz egiten. Baina espiritua berak erregutzen du gure alde, ezan ezinalako gintzeriz. Eta bihotzak aztertzen dituen jainkoak ezagutzen du zein den espirituaren gogoa. Espirituak jainkoren asmoaren erara erregutzen baitu bere duena. Jauna ezan.
zuekin. Jesucristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Vosotros debéis orar así: Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga tu reino, hágase tu voluntad, en la tierra así como se hace en el cielo. Danos hoy el pan que necesitamos. Perdónanos nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a quienes nos han ofendido. Y no nos expongas a la tentación, sino líbranos del maligno. Jauna izana, Queridos todos, he visto que en esta novena está este pequeño signo encima de este altar, que es un signo que hace referencia a un regalo. Acabamos de escuchar el Evangelio del Padre Nuestro, en el que cuando Jesús nos enseñó a orar, ¿de qué manera lo hizo? Pues no intentó hacer una oración muy compleja, sino que, sabiendo muy conscientes de nuestra pobreza, nos enseñó a pedir. Porque ¿qué es lo que hace un mendigo? Pues un mendigo pide. Está en su propia naturaleza, la de pedir. Somos mendigos de la gracia. Un cristiano es un mendigo de la gracia y lo lógico es que el mendigo pida. Jesús nos enseñó a pedir. 7 son las peticiones que recoge la oración del Padre Nuestro, las peticiones principales. Este regalo, este signo encima del altar, nos quiere recordar que nuestra vida es un regalo. La condición de ser un cristiano es un regalo. La primera lectura que hemos escuchado de la carta de San Pablo nos recordaba que somos hijos por adopción. El único hijo de Dios por naturaleza es Jesucristo. Nosotros somos hijos por adopción. Dios nos ha dado a compartir su condición de hijo. Somos hijos en el Hijo. Eres el Hijo único del Padre, así lo dice, ¿no?, la Sagrada Escritura, el Hijo único del Padre. Y sin embargo su filiación la ha compartido. Todo lo que somos es el fruto del don de Cristo compartido con nosotros. Lo que el Padre le ha dado al Hijo, el Hijo lo comparte con nosotros. Un cristiano es aquel que tiene conciencia de que su vida es un regalo. Vivimos de la gracia de Dios. ¿Qué tengo yo que no haya recibido? Todo es don, todo gracia. Ser cristiano es tener conciencia de que la vida es un regalo de Dios. Si uno tiene conciencia de eso, obviamente, por consecuencia, por lógica, traducirá su vida en un regalo para los demás. Hará lo mismo, como Jesús cuando sanó a un enfermo le dijo: vete y haz tú lo mismo. Lo que yo he hecho contigo, hazlo tú con los demás. Si tu vida es un regalo, si tú eres consciente de que todo es don, que todo es gracia, lo lógico es que tú hagas lo mismo con los demás. Euskeraz, opari esaten dugu, eta oso hitz antzekoa da oparo. Opari eta oparo. Ez dakit sustraia beratiko teratose edo ez, baina nik uste oso adierazgarria dela, hain zuzen. Jaungoikoaren oparotasunatik datorkigula bere opari guztia, eta geure bihotzean beretan konturatzen baldin badera daukagun guztian jaungoikoaren
entre la Virgen María, esta gracia de la conciencia de los dones de Dios y la conciencia de la gratitud, de la cual nace la sensibilidad en la generosidad con el prójimo. Senideok, jainkoaren semea bankera, konfiantza osoz odezak egun georgia egitaren gana, eskadezagun maitasuna denontzat. Otoitz egin ezagun munduko herri guztien alde. Otoitz gerra eta biltzan herrien alde. Euskal Otoitzen ezagun gure Euskal Herriaren alde. Beren bizitzari estimaziorik ez diotenen alde. Euskal Ezaiogun jaunari, gogoan izan ditzagun eliz elkarte guztiak, Angoikoarekiko harremana pozik bizi dezatela eskatuz. Euskal Ezaiogun jaunari, txarra nozitzen duten emakumen alde. Euskal Ezaiogun jaunari, egigun otoiz, Guadalupe jaunaren behar soberanan alde. Gure zenide eta edizkenen alde. Otoiz gure hilakoen alde. Euskal Ezaiogun jaunari, Emaiguzu jauna, zure maitasunean bizitzea eta maitasun horren testigu zintzo izatea ale eskatzen dizugu Mariaren otoitzez eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Virginia eta ama zeran hori. Jesus sortu zuenean, gu guztiok ere sortu dituzun Jainkoaren bizitzarako lagundu gaitzazu Jainkoaren ama zeran horrek bere adizkeretasunean irauten eta otoitz egiozu mundu guztiaren alde. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Berak fede osoaren egile eta batasunaren maitale izanik, beretzat ama errugabea hautatu zuen, gorputzez eta animaz, eta eliza bakarra eta zatitu gabea, arduna izan zenuen bere emazte, lurraren gain jasoa, ama Birjinaren begibistan, zure seme alaba sakabanatuak batasunean elkartu zituen, baitasun lokarriz berekin bat eginez, zuregana itzulirik eta zure eskuinean eseririk apostoluekin otoitzen ari zen Maria Birjinaren gainera bidali zuen elkartasunaren eta batasunaren bakearen eta barkazioaren espiritua. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin gorespen kantua abesten dizugu beti eta beti esanez. Kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei, eman zien esanez, hartzazue eta edan guzti odortatik. Hau nere odolaren kaliza datak, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat, pekatuak baharkatzeko isuriko dena, egizue hau nere, oroigarri.
biziaren heriotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu zuri eskerrak emanez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta balik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan, jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza. Eraman zazu maitasun zora, Francisco gure itasantoarekin, Jose Ignacio gure hartzaiarekin, eta ebizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zeriak, eta ikako guztiak, alizazu zer horpegiaren arditan. Erruk ezekizkigu arain guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, gauekoren amamarietu atxoarekin, apostol santuekin eta gizaldi guztietan, zure erdizkide izan diren santuekin. Haiekin batean rez dezagun Jesukristu gure kronaren eta altez. Presentamos a la Virgen nuestra Madre un mundo que está en graves peligros de conflictos internacionales, con grandes perturbaciones de la paz. A ella que es Madre de Paz, le presentamos este mundo turbado y le decimos, Madre, cuídanos de la paz. Eta eraberean ere egin gaitzazu, bake eragile hemen geran guztio. Emaiozue bakea elkarri, daos fraternalmente este signo de paz. Yeah.
jainkoaren izotza ona munduko pekatuak entzen duena, zoriotzuak honen maila deituak, Oh
zer den zurekin. Dedikatu zera San Andreosin artean eta enkatu da zure izarako frutua Jesus.
zure bitartez grazia eta mesede asko egingo digula, batez ere gure kristau bizitza sendotzeko doaia emango digula. Argaitzazu Maria, zure babesean, zure semerik leialenak izan baitugu, zeta itzazu minez daudenak lagundu Jesu, itzazoko baga azarretuen artean dabiltzan marinel gaixoi, etzaitez astu, eriotzeko transestuan daudenekin, erruki zaitez purgatoriko anima bedenkatuekin, itzuli itzazu, zure bedi errokitzuak, zure honra bederatzeuren hau egiten ari geran guztion gana, gure egun laburrak igarotzean betikotasun guztia zurekin bizi gaitezen. Amen. Jauna, zuekin. Bedenka zaintzatela jainko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Ijoala horretik amaitaren ere zoriona, odolpeko amaren eguna gertu dela, y felicitación para todos a los que estáis realizando esta novena y mi petición a la Virgen de Guadalupe que siga cuidando de la devoción hacia ella en esta hermandad.